nintzen. Biktima bezala hartuko zituztenik eta sorpresiz eta guretzat hori. Garaile bat zala. Errugabe batzuk dituzten. Urte askoen bastartuta o hartuta egon geha. Behin ez da behandu izaten da. Gozak hartu gendu. Hortik bete pila bat kontra da aitortzeko. Hemen erritik azita, basaian intzituen urro eta beretxo, eskutin kaitu eta bete pila bat batik. Ikuste da hemen pakia jatze bela asko eta biktima guztiak berdinek gala baino, hila baino ikuste da. Hortik diferentzia da, biktima batzuk izen o bestik izan. Batzuk beti zingoia, biktimak eta bestik beti zingoia, xalieko Espainiara beira bizu. Beste jende gehiago konsumo beharko dukela, politika betik, guk hemen herritarrak egin baten hori, politika haiek badatu hori eta asko sobeto eziko ginen gara. Danak hartu behar du parte eta danak jarri behar du bere parte bat gauzak arreglatzeko eta gauzak onartzeko, gizkin dana onartu. Denbora asko pasakoa gauzak bere honez urzen, baina nik uste pixkatzu zen moitzen nahi dela, batzu behintzat, hori beste aldia nahiz da alde bateko geldik egon, uste moitu berko dela behaiek egin. Kontsumatzen berko dela. Eskerrak eman, akordatzen, urtiok etorri, eta pasadien berrogei urtagoetan akordadien da nahi, eskerrak eman.